2016ko martxoaren 14a. Zamameseko Ingeniaritza Eskolan, Herri Unibertsitatearekin Hezkuntza Herrikoia aldarrikatu ondoren, gaua pasatzera zioazen 41 ikasle kanporatu ditu ertzaintza, EHUren eskaerari jarraituz. Zamamesen antolatu genuen herri unia, eta orduan egin genuen eguneko plangintza bat, itzaldi desberdinekin. Ni retzat, Zamameseko herri unia izan zen, igual Zamamesen ikaso mugimenduan hasi nintzenetik, momentu emozionante izan zen ikaragarria, hainbeste jende ikustea, goizetik, inaugurazioa, gero itzaldi guztietan jende eslepo, Gu lehenengo guna zaharrikon pasaren duen Herri Unibertsitatea, da hori baino harina baimendanak eskatu duen duzan, da arazo barik emuzkoen. Bueno, guk bagenekien gu lehioan Magisen gure herri unian tolaten ari ginen bitartean, gure Bilbouniko lagunak ere bai San Mamesen bai zaharrikon ari zirela antzeko zerbait egiten. Zegoen gaueko partea, gure intentzia hasieratik Zamamesen lotan gehatzea zan, eta orduan zuzendare ditzarekin negoziatzen hasi ginen, baina beraien erantzuna ezezkoa zan, eta gainera bat ere argumenturik gabe. Da, orduan ikusi genuenean arazuke bazala, Zamamesera joan ginen. Erabaki nuen bertaratzea, bai babesa erakusteko eta badanok bat garela adierazteko. Orduan 10etan azkeneko hitzaldiaren ostean bastante jende bildu ginen eta esperantzakin azkenean atzera egingo zutela eta ez direla etorriko. Eta hori afaltzen dela batean ematen zuen igual etorri zitezkela eta batean etorri ziren ertzainak. Ni momentu horretan, kriston impactoa egin zian. Urteak zera matzaten inoiz kampus batean zartu gabe, eta benetan oso goera surrealista zen. Da, nuk erabak egin duen geratu egin gila, gaur eskubi izala Herri Unibertsitatea etxea, ezer txarrik ez gau azala etxen hor, beste fakultatea eta normaltasunez eskatu zela, da, erabak egin duen geratu egin gila, da, gu ez gila urten. Eta beraiek erabak izuten gu hortik indarrez botatzea. Sin más, ni momentu horretan nahiko lasai kolektibo bezala ekin geniolako une guztietan, ez? Da, orduan hasi zirean banan-banan jentia taraten, arrastraten hasi zirean jentia. Bera, DNI eskatu, identifikatu, eta gero orman kontra jarri banaka-banaka beste guztiak ateratzen zioazen bitartean. Barron gauzela kanpokoen zaratak entzuten hasi ginean, konturatu ginen jentia urbiltzen egoala. Momentu horretarako barrura sartu ezin izan zuten pertsona askoren babesare jasuen duela. Gero, gugua genekien zeu zerron txarraz etorrela gainera, baina azkenekien noiz ez da nola alduko zen. Eta batean hasi ziren horre uda aprobetsatuz, gu pixka bat ere bai ikasen mugimendua desaktibatuta zegoen momentu hori aprobetsatuz hasi ziren entzen izun guztiak. Pronto pagoa jartzen dute. Zuk lehenengo 15 egunetan ordainduz gero isunaren erdia ordaintzeko. Mekanismo horren bitartez gu isildu nahi gaituzte eta esan ez, erdia ordaintzen dut, hau hemen geratzen da, ez doa inora eta inorrek ez daki batean unibertsitate baten lo egiten geratu nahi izanagatik 41 ikasleei 701 euroko isuna jarri dietela. Ikusi genuen igual ez dela bideragarria guztiok igual errekurritzea, baina erabaki kolektibo baten bidez erabaki genuen hiru pertsonek egingo zuetela aurre horri, besteok sustengatuko genuela hori. Administrazioan bertan rekurso bat ipini dugu, da hondik bide administratiboan dago. Gero hemen espero dugu ezezko bat helduko dela, da hori ezezkoa barriro errekurrituko, baina ja bide judizialean, bide administratiboa bukatuta gero. Harren martxan hasi behar genuela dinamika bat horren aurrean, ez? Eta horren funtu dara bai, orain Herri Unibertsitateari mozalik ez dinamika hori, espero duguna martxan jartzea ikasle mugimendua eta baita ikasle mugimendutik herri mugimendu guztia. Azkenean osalegea eta errepresioa guztiora egiten dugu eta guztiok egon behar dugu gure etorkizuna babesten. Euskal Herriko Unibertsitatearen helburu bakarra kapitala zerbitzatzea da. EHUk arazo larri bat dauka ikasleek. Urteak daramatza horrela. Eta egoera hori konpontzeko daukan eskaintza bakarra errepresioa da.
dagoeneko badakigu zein den bere benetako leloa. Eman ta zapal zazu. Jai daukazu. Herri Unibertsitateak ordezkatzen duen hizkuntza eredua etorkizuneko alternatiba bezala defendatzea. Azaroaren 24an errektoretzako hauteskundeak direla aprobetxatuz Bilboko Unibertsitateko ikasleok gure hasierrea erakutsiko dugula jakinarazten dugu. Arazoa ez delako errektore hau edo bestea, arazoa unibertsitatea hau edo bestea delako.